Zure mugikorra, leiho bat, denbora kapsula bat, atsedenik hartzen ez duen memoria. Baina inoiz galdetu aldiozu zeure buruari benetan zer gordetzen ari zaren? Errepika ezinak diren uneetako argazkiak, mugarri izan ziren elkarrizketak, memeak, audioak, zuretzat bakarrik zentzua duten oroitzapenak, baina aldi berean historia kolektiboa ere kontatzen dutenak. Artxibo bakoitza datu soil bat baina askoz gehiago da. Gure historiaren zati bat da. Zer gertatuko litzateke oroitzapen horiek desagertuko balira? Berreskuratzen duguna memoria kolektibo bihurtzen da. Zure mugikorrak ez ditu soilik oroitzapenak gordetzen, historia eraikitzen ere laguntzen du. Horregatik proiektu honen parte izatera gonbidatzen zaitugu. Partekatu gordetzen duzunak, zer esan nahi duen zuretzat eta denontzat. Bihurtu zure oroitzapenak memoria kolektiboan. Parte hartu, erabili zure irudiak, zure oroitzapenak mugikorrean dituzun guztia, sortu zure bideoa eta bidali. Apirilaren 15-tik ekainaren 2 arte.